bai horixe eta holakotan ba behar esan behin esatzea da, izu, txiki bat behar deuta, Barbara, ta. Beste bat, Barbara. Ta. Eta oso gustura, ez da? Aia, eta zuek, ja, hiru bazaudete zure seguru artista izango zela noski. Eta baldo zue familian beste artistarikola? Bai. Zein? Amona. Eta zen kasualidadez ona etorriko ez da? Etorri da? Bai. Esango diogu etortzeko? Bai. Deitu iozu. Amona! Fuerte go, ez dizut zungo! Amona! Amona, non dago Amona? Amona! Amen da, Amona! Kaixo! Amona, Juani, zure Amona da! Denok aian bila! Ze suertea! Amona, Juani, aian Amona! Txintxo alda, Amona? Bai, bueno, eta familiko buru orduan zuzera, lehen da biziko izan dena, aktoresaz horri, ez da? Bueno, ni azkenetakua. Ah, bai? Baina, bestiak azizien ni baina leheno. Ta gero nire mirila sartu eta nire bai. Gustatu eta zure bai. Bai, eta, gustatu beti. Ah, bai. Eta emakumea bakarrik altzeate artistak. Ez, mutilak artista dazkau. Ah, bai? Family guztia. Bueno, bueno, eta giro. Eta hauek nolakoak ziren txikitan? Oh. Zasango izu, pazora garrik. Baberu bat. Neri umiak beti gustatzen izan duzu izkit, eta niretzat zora garrik. Bilurrik ziala, ba, bale. Bilurrik, ba, baina bixi pixka jartzeko nada. Azko zian, zazpi, dana batean txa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 t
Eta zuek, bueno, guk egindako kuadrotxu bada. Uixe, no? Txirimilita, txiriton, errege mago bihurtu ditugu. Errege mago bihurtu gaituzte! Hau etzen duten espero, eh? Horrego meritu bai, txiriton, txiki txikia bihurtu gaitu barriz konkritu bada, eh? Eizkerrik asko eta zer olako aukera beste musu bate bateko. Bueno, ba, mila, mila esker! Fani, Aia, Bárbara eta Izpea. Barrebusarekin, gure saio berri honekin batera eta gure tramankulu honekin batera, ba beste aparteko saiotxo bat etorre zaio. Nola izena duen? Gurasodromoa. Zer da gurasodromoa? Esplikatuko dizuet. Zuei gurasoek errite egiten aldizue. Bai? Eta asko ikasi behar duzuela esaten aldizue. Bai? Eta eskolako lanak egitera behartzen altzaituzte. Bai? Bago guraso hiek guraso txartela mereziote duten edo ez jakin nahi dugu, bai zue? Zergatik ez ezta? Ba, badira guraso batzuk makina bat proba egin dituztenak. Izugarrizko proba pila eta super guraso bilakatu direnak. Hoiak izango ditugu hemen gaurkoan. Baina super guraso titulu horrekin konformatzen ez eta hiper guraso txartela lortu nahi dute. Beraz, asbedi, gurasodromoa! Mendatoz gure barrebusan, txiribiton gidari dutelari, lujuzko gidaria, eh? Mila esker txiribiton, gure lehiakideak ekartzeagatik. Ze famili politiak mantalta guzti. Kaixo! Beno, beno, txikito, agur txiribiton, nortzaitu guzu? Esteban. Esteban, danundik zatoz? Donostitik. Donostitik, eta zure alboan dagoen gizon hori norda? Carlos. Carlos, zure? Aita. Berari buruzko kontuak esan dizkigutzu lehen. Ba, entzun ditzagun. Nere aitak 40 urte ditu. Beti kotxean gaudenen ba, bain bali magu eta beti gauean guten bali magea, beti dago bera kantatzen. Berari gauean kantatzea asko gustatzen zaiolako. Ba, alaia da, baina batzutan esarrotzen da, nerean egin jotzen diotenean eta azten geanean, ba, elkarri jotzen. Ba, gehien gustatzen zaiona da, ba, beti, gauean, oira jun baino lehenago beti esate, nahi zuburruka bat egin, beti galdetzen du. Ba, umei, ba, txistea kontatzen eta ola irakasle. Magia, umei txistea kontatu eta, bueno, magia ez da truko bat da, esaten dua, hemen eutziko izule eskoan, enpezu eta hartzen du enpezu eta utzi behar dizu hartzen du berak, sartzen du normaiten eta esaten du berak ezakala. Honen preparatzen duena, badenetatik ez dakiz preparatzen du nobe honen ezen eta gutxa prestatzen du ondo. Gehien, edi! Espinakak. Espinaka pureak. Esteban! Egia alda esan duzuna, guzti hori egia da? Bai. Beno, txintxoa, esemea, ondo portatu da. Bai, bai. Bueno, ba, zoazte zen lekuetara, bai? Gero izango dugu zuekin hitz egiteko paradarik. Kaixo, preziosa? Preziosa. Nor zaitu guzu? Maigi. Maigi nungoa? Hondarribikoa. Hondarribikoa, eta zure alboan dagoen emakumea honor da? Nere ama. Ah, bai? Bai. Eta nola du izena? Ane. Eta berari buruzko kontuak entzungo ditugu orain? Entzun ditzagun ba. Nire amak 35 urte ditu eta gehien gustatzen zaiena sukaldea garbitzea da eta ere telebista ikustea da eta gehien eta telebista ikusten du eta asko gustatzen zaio goen kale. Nire horretan kontatzen dizkitutunak. Osa laia da. Eta nire ama zerretzen denean
bronka botatzen digu nire anaia eta niri, eta esaten du bidaleko digula kanpora. Zergatik ikuste ote du Goenkale amak? Zergatik ikuste ote du? Zaki. Maria Luisa edo gustatzen ote zaio? Zaki. Auskalo, ez da? Bueno, gero hitz egingo dugu gehiago, ez da? Zoazte zuen lekura. Eskarrik asko. Eta hirugarren eta azkeneko bikotearen txanda du orain, hauek nondik ote datoz, nondik zatozte zuek? Tolosatik. Eta izenak? Maialen eta Auximon. Auximon, hau zein da? Nire aita. Ah, hau zure aita da. Eta zemuzko aita? Bueno, batzutan txintxo bestetan gaiztu da. Bueno, guzti hori orain kontatuko diguzu, ezta? Kusta ezagun ba. Nire aitak 28 urte ditu. Nire aita hiloite asko gustatu zaio. Joan den larun bat arratsaldean zinera eta hartzan ikustera joan ginenean denbora guztian lo seko galditzu zen horrela. Igande goizetan nire aita berandu esnatzen da eta lehen da bizi telebista pixka bat ikusten dugu eta gero gosaltzera joaten gara. Burniarekin egiten du lana, baina ez dakit zelan mota egiten duen. Nire aita laia da, baina batzutan asarretiten da. Gaizki portatzen garenean sarri asarretzen da. Ba, asko laguntzen dit etxeko lanetan. Kotxean goazela beti kantatzen du. Bertxoak, niri buruzko bertxoak. Txorak irizkok. Txorak irizkok. Tordun, tartzan? Tartzan ez, ezta? Ez, aspalitikan ikusian euskan da. Jein guztuago, akaso, ikusiko zinio. Zio berria gutxia gustatu zen. Bueno, ozan zure lekura, mi esker. Ba, izue, gure sodromoa hasi aurretik, beti, gure protagonistei buruzko himnoa abestuko dugu. Eta gaurko honetan ere, ba hori egingo dugu, eta zeintzuen laguntzaz, ba beren txikien laguntzaz. Beraz, asbedi, gure sodromoko himnoa. Simon honek, pistolak ire bina, aita bi hurria eta osoak pozik etorri. Ondarra bi, arrantzale herria, ane jarriko di, gaur marka berria pozik etorri. Josekin hirukote osoa nor izango ote da hipergurasoa pozik etorri guztia prest asbedi gurasodromoa gaurkoan ba gai desberdinak izango dira baino ez da gauzatxo bat ezin da salatu ezin da salatu beraiek erantzun behar dute. Beraz, az gaitezen. Gaurkoan, zientziatik hasiko gara. Lehendabiziko galdera. Duela pare bat urte, oso modan jarri ziren aurren artean maskota virtual batzuk. Nola zuten izena? Jakuzi, tamagotxi edo pulamentu gutxi? Tamagotxi. Tamagotxi ote zen erantzun zuzena? Bai, zuzena zen! Biztu argitxoa! Oso ondo, haizu, galdera bat Maialen, zuek etxean balduzu eta magotxirik. Bai. Ah, orduan trukoa harrapatu diazu. Bai. Pulamentu gutxi esatak endun etxian da, orduan nazu. Ah, bai, nastu bintzea pixkoa da, zara. Sora bilakoa izan zure. Bueno, bigarrena, egin kontu haize indartxoa da bilela, zuek baldakizu haizearen egiten. Egin dezagun ba, haizea. Zein da haizearen abiadura neurtzen duen neurgailua, anemometroa, termometroa edo bilboko metroa? Anemometroa. Bai, zuzena da! Biztu argitxoa! Azkarra daukazu ama, eh? Bai. Bai, beno. Hirugarren talde txora pasako gara. Zuek makinekin jolasten alduzu, eh? Bai. Nola jolasten duzu makinekin? Esango altzen iguke nola deitzen den makinatxoietako pertsonairik ezagunenetako bat. Mario, Luis edo Agatalis? Ui,
Oi, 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 salatu egin Mario. Dio. Ontzat emango dugu, ez da? Bai, zuzena da. Iztu argia. Ezin da salatu hemen, eh? Ezin da salatu. Hizkuntzari buruzko galdera jarraian. Zein da Goenkaleko Txapasek, hau seguruna ane jakingo luke, eh? Goenkaleko Txapasek behin eta berriz errepikatzen duen esaldia. Hori txupauta dago, hori egina zagok edo bi eta hiru bost kaketan prost. Hori egina zagok. Zuzena da. Maialen zuz baltzenekin hori. Beno. Beno, suposatu ez da. Beno, jarrai ezagun. Ai, ondorengo esaldia, nik hizkuntzak, a ber, nola ateratzen den. Bona tarde, noiz y noiz, m'agrada molt estar avui amb vosaltres. Ze hizkuntzetan esan ote dute edo esan nahi nuen? Katalana, txinera, ala frantsesa? Katalanez. Ala, izan nahi zuen, bai. Zoriona, asmatu duzu. Bino. Altxa guztiok eskuineko eskua. Altxa guztiok. Eta eskuineko eskuaz gain behatz nagia luzatu denok. Denak prest? Aurrek gelan besoa horrela altxatzen dutenean zer esan nahi dute. Komunera joan naiteke, komunera joan dezaket edo balin dut komunera joan. Maia, jauzte jo honek. Bai, komunera joan naiteke. Komunera joan naiteke. Baina ez da hori esatu dutena, eh? Hori esan nahi dute. Hori esan nahi dute. Ba, zuzena da, zuzena da. Oso guraso, azkarrak etorri zaizkigu gaurkoan, eh? Ingurunearen txanda da ondoren. Zu mendian asko ibiltzen altzea, Simon? Gutxi. Gutxi? Nun ibiltzen zea bazu. Poteon edola. Kalian. Kalian, ez? Bueno, kalian gora, kalian bera. Ba, ondorengo galdera, ba, naturarekin pixka lotuta dago. Ibaiei buruzkoa da. Zein da ibai hauen artean luzeena? Ibai Zabal, ibai luze, edo horia? Horia. Horia, horia etxetik gertuna pasatzena, bai, baino. Motzena. Etzen hori, Ibai Zabal zen erantzun zuzena. Beno, aizue, bagalderatxo bat besterik etzen. Zaborra ateratzera joan naiz etxera eta egunkari guztiak bildu ditut. Zer egin behar dut? Ontzi berdera bota, urdinera edo liburutegira eraman behar dira. Zaborra da papera. Paperak, paperak. Urdinera. Urdinera, bai noski, zuzena zen. A ber, hirugarren galdera. Prest, Carlos? Bai. Euria eta guzkia zeruan biltzen direnean hortzadarra sortzen da. Baldakizu nola esaten zaion beste era batera hortzadarrari. Erromako zubia, Parisko zubia edo Leitzarango autobidea. Erromako zubia. Seguru? Bai. Bai, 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 bai. Eta amaitzeko xikulu saltza. Bada Euskal Telebistan txiribitonez gain, pertsonaia mutu barregarri eta potxolo bat. Nola du izena? Kukubiltxo, burusoltxo edo pinotxo? Ui, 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 salatzen nahi dielakoan hau nimen. Burusoltxo! Zein ni? Bai, burusoltxo da, zuzena. Eskerrak Maialeni, eh? Eskerrak. Jarrai dezagun. Zuek baldakizu ezaunka egiten? Bai? Nola egiten duzu ezaunka? Han ez zuk ez dakizu ezaunka egiten? Ez. Eta Maialen, madik? Maik? Zuk? Bai? Bai? Ia, egin ezaunka. Ez? Lotxatu egiten da. Bueno, ba... txakurra hauek, pertsonai famatuen txakurrak izan dira. Tintin pertsonaia ezagutzen alduze, bai ez da? Ba, gogoratzen altzarete beren txakurrak nola izena zuen? Idefis, Milu edo Pintxo-Pintxo? Milu. Milu zen, bai, zuzena! Eta amaitzeko esan behar diguzue,
musika hau, jarraian entzongo dugun hau, zeren musika den. Ia, jarri diezagutela. Ia, aukerak, bertatik bertara, KTM edo Dragoi Bola Zeta. Dragoi Bola Zeta. Zuzena, piztu argitxoa. Bueno, baizue, bukatu da gaurko saioaren, eta emaitzak ikusi ditzagun gure super guraso hauen emaitzak. Hemen gure lehendabiziko bikoteak ongi atera du. Maik eta Ane, bikain. Eta Esteban eta Carlosek, bikain. Beraz, esan genezake bi hiperguraso ditugula, baina hori ez da posible, ez da posible. Beraz, ba, desenpate egin beharko dugu, bai? Berama eta hiperaita, ez? Eh? Desenpatea, ba, hemen dugu, barretxotxen, desenpatea, zatozte, mesedez? Eta nik hemen, badaezpada ere, irunituen prestaturik, ba, iruen arteko enpate bat gertatzen bazen ere, baina, bueno, biokin ingo dugu. Gurasoek atera dezatela, gurasoek, gurasoek. Gurasoek, gurasoek. Ia. Luzena atera behar da, eh? Ia nork ateratzen duen luzena. Bueno, bueno, bueno. Bueno, irabazle, Carlos eta Esteban, beraiek dira gure gaurko hipergurasoek. Zorionak. Dena den, hemen ditugu gure supergurasoak, ez diralako nola nahi hona iritsi, ez zatozte zuek ere, gure supergurasoak zarete zuek ere, Maialen eta Simon, eta gure supergurasoentzako eta hipergurasoentzako orain sariak ekarriko dizkigute, txirrimirri eta txiribitonek. Kompaktoak eta gure txartelak. Ba, zorionak denoi eta mi esker etorri zaretelako, eh? Baina sariak ere baditugu ona hurbildu zareten guztientzako. Lehendabiziko euneneko aterako dugu, bai? A ber, atera zazu bolatxoa. Zero bat, beraz, eunetik bera izango da gure zenbakia. Atera beste zenbaki bat. Zazpia. Horrek esan nahi du hamarrekoa dela, zazpia. Hirurogeita ama. Atera, Esteban. Ze atera duzu? Hirurogeita hamabost zenbakia. Nork du zenbaki hori? Zatoz! Eta ez dut saria zer den esan, oraintxe esango dizue. Saria Portaventurara bidaia da, lau pertsonentzat, asteburu bat pasatzera. Sari politez, ha? Bai. Nola duzu izena? Sandra. Sandra, eta lau pertsona jun behar bat duzu, Portaventurara, nortzera emango dituzu zurekin? Nera izpa, nera aita eta nera matani. Ba, Portaventurara bidaia izango bai duzu, ongi-ongi pasa dezazuela, eta gero kontatu nola ibilizareten, eh? Bai? Bueno, mi esker ba, eh? Eskarrik asko. Bueno, eta zuei ere, ba, mi esker, etorri zaretelako, bai?